Ni hola alkarrekin Santa Barbara kantatua zen. Ermitan. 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 Sanina sin un baten. Ni bi urte tagiatu nintzen jungabe. Oia azken edo nintzen egun, osea ja bukatu nikon. Baina tastika bi operazio egin zizkieten bi bere honetan. 93 eta 94. Eta nintzen gumbitan. Eta 92-ian zea, kampaiei, soka tirak karteraz, soka tirak aitela, soka horreten zuen. Eta lehen eiru lautu egiten ezena zen soka, soka zar bat. Kaso guztu baino urte gehiago zituen bat. Eta ni bi operazio joan eta iru garen urtean gondin zan ean, zean, soka barri jarri zean da, harri segotan. Harri egota joan. Kampaia ere nola zegoen, nagitxu eta errena, beraz edukan soka zarrura, boseitokitan eetena. Ikusitzen dut aurten gorako, berrile jarri dutena, horri ikusten da, ermita honek izan du aurrera bena. Juteko bilo idi, homen atxoa di, berzo zai, azan erranin, ite duena guarri galdean da, ikudutu bat. Ze bila ja da, bai, ez da juteko eta. Julian, ez da, operatu berri jaik eta, ez da gizzer da. Nik esan non, aurten guztian, iru ebakuntz, nigan iritsi dirata. Otsailean ezker belaunak zedukan protesis falta. Da agostuban espalda gainen erten zan koskor galanta. Ta gabonetan oparo gisa hemen sortu zait prostata. Atzo eguardin kendu ziraten, baina ederki kostata. Baina ederki kostata. Da, ordo, neurien emakumea zion. Da, ha, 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 hola jarrita. Oh, atzaina, nehatia, eroiko gade gehiatzea. Nera gura nola zan, John? Emozillozko malku bat deula, bilo gaur hemen begian. Hoi gertatzen da omenatxo bat Julian danei egitian. Hainbeste lana merezitako egin aldegu herrian. Zuengatikan ez geraztuko bizi geran bitartian. Bi argazki eman ziguteken da, venga, bera. Da, geho, bi errena, ze kantatu non. Bi gino, no? Bai, bi. Berso girua ikusi eta ez gera jartzen tristerik. Bersotarako apizilua izan bainuen gazterik. Zartuta gero ez da komeni, kalteko buru austerik, garai batian ez nuen uste, ni hortaino iristerik, beste itzikan ez dezuen zat, eskarrik asko besterik. Ba, liburu hori jartzen bertsua, abanen handek. Ikasi alde ba, dena hombre, osoa. Bai. Hombre, behatziko hau zer gala ez? Ez ez. Ez alda behatziko. Abanena, abanena. Abanera altzan. Leran, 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 leran. Oide. Santa Ageda bezpera, edo Santa Barbarako. Berdin portuko festak, edo San Juan Rondarako. Edo preso bat etxera, etorritzen zanerako. Antion garinda aterpe, beti presto lanerako. Txirrita gainekorikan, hainbat ez zuten botako, baina borondatia bazuten, eta presto lanerako, gogoa hondiko personak, zue bilok etxerako, beti zenduten guztia, ematen zendutelako.